Zedarriak. 2. Armagintza eta energia nuklearra aukera bikainak Euskal Herriarentzat. Notizia ja oharkabean igaro dela iritzirik, egunkari eta webguneetan agertu dena ekartzera mugatuko gara laburpentsoa eginez, eta balorazioak irakurlearen esku utziko ditugu. Urtarrilaren 15ean, berriak, Zedarriak enpresari lobiaren urteko bilkuraren berri eman zuen titular honekin. Zedarriak, kek aukera bikaina ikusten du defentsa industrian, eta sektore hori berreskuratzera deitu du. Aurrerago, hitza hartu du Dorronzorok, Zedarriakeko zuzendariak, eta ura hunditan sartzeko prest agertu da. Gehitu du industria nuklearrari berriz ekiteko apustu garbi bat dagoela Europan, eta hala egiteko asmoa dutela zentral nuklear txikien bitartez. Dorronzoro nabarmendu du aukera bikaina egongo dela segurtasun eta defentsa industrian. Diru asko inbertituko delako sektore horretan. Europako defentsa industria berreskuratu behar dugu. Euskadin ia osorik desagertu dena. Zehaztu du. NATOren exigentziak direla eta Europako herrialde askok bere aurrekontu militarra handitu beharko dute, da horretan oinarritzen da sektore hori suspertzeko aukera. Deustuko Unibertsitateak Bilbon duen liburutegiko areto nagusian izan da aurkezpena. Eta entzuleen artean zen Mikel Jauregi Jaurlaritzako industria sailburua. Hark, positibotzat jo du txostena, esan du, bat egiten duela Zedarriakek EAEn eta Europaren inguruan eginiko diagnostikoarekin eta sortu nahi duen eztabaidarekin. Guztira ordu eta erdiko ekitaldia izan da, baina horretatik minutu bakarra izan da euskaraz. Txostenaz harago, Pedro Luis Uriarte ekonomialari eta BBVko bankuko presidente orde izandakoak, Zedarriak zuzendaritza utziko du, eta aurrerantzean konsulta batzorde berrira igaroko da. Haren tokia Pilar Calzada kazetariak hartuko du. Gaur egun, Save the Children gobernuz kanpoko erakundeak Espainian duen ordezkaritzako presidentea da Calzada, besteak beste. Hau da, euskalgintzaren munduan oso ezaguna den Pilar Calzada, umeen babeserako Save the Children erakundearen Espainiako presidentea, armagintza bultzatu nahi duen erakundearen zuzendarintzan egongo da. Abenduaren 31koa da urrengoa. Naizek, Gasteizkoak kolektiboaren liburu berriaren muina laburbiltzen du. Euskaratuta dakargu ona. Industria militarari lotutako Hego Euskal Herriko enpresa, zentro edo entitateak hirukoiztu egin dira 20 urte baino gutxiagoan. 70-tik 206, igaroz. Naizen jatorrizko bertsioan ez dira enpresen kokapenak agertzen. Gehitu ditugu. Bere garrantzia kontuan hartuta, ITP, Aero, Zamudio, Zener, Getxo, Sapa, Andoain, Aernova, Minau Gutxia Gasteiz eta M. Torres Iruña Nafarroa nabarmentzen dira. Tamainaren eta errendimenduaren bigarren maila batean, Aziturri, Gasteiz, AEG Power, Solution, Minau Gutxia, ArcelorMittal, Legutio, Sestao, Beretta Benelli, Iruña Oka, Ecia Xemein, Markina Xemein, Novatronic, Bilbo,
Orbital, Artika Berriobeiti, Sidenor, Basauri, Sisteplan, Derio, Tecnalia, Gasteiz, Donostia, Tecomar, Pasaia edo Bartzilla Iberika, Bermeo bezalako enpresak egongo lirateke. Horietatik guztietatik bik baino ez dute ehuneko ekoizpena sektorean. Sapa eta Ezia Xemein. Azken hau da txostenaren egilek detektatu duten kasu surrealistarena. Granadak eta morteroak udal espazio batean fabrikatzen baitira segurtasun baldintza beldurgarrietan. Eskola batekin espazioa partekatzen baitute. Radio Euskadik elkarrizketa egin zion Mitxel Lakuntza Elako idazkari nagusiari urtarrilaren azken aldera, eta hona hemen hark esandako batzuk sindikatuaren webgunetik jasota. Titularra. Eskandaloa da Zedarriakek armamentuari buruzko proposamenaren aurka alderdi batek ere ahotsa ez altxatzea. Jarraipena. Bultzada publikoaz gain Lakuntzak trantsizio ekosozialaren norabidean inbertsio handiagoa egitea aldarrikatzen du. Zedarriak lobiak proposatutako energia nuklearraren eta armagintzaren inbertsioaren kontrako norabidean hain zuzen ere. Helari oso kezkagarriak iruditzen zaizkio Zedarriak bezalako lobby enpresarialek markatu nahi dituzten adierazpenak eta bidea, kritikatu du. Eta politikaren etorkizunak demokrazia, eskubide sozialak eta bakea defendatzea izan behar duela defendatu du. Era berean salatu du Zedarriakek bere bide orriaren berri eman zuen foroan erakundeak eta EAJ, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EH Bildu zeudela, baina inork ez zuela ahotsa altxatu entzuten ari zirena benetako eskandalua zela esateko.